Asteazkena eta asteazkenero, Herrikirol kontuak, Atari Gerratian, Jose Angel Sarasolarekin. Egunon, Jose Angel. Baita zuri Asier, egunon. Bueno, asteburuan etzeon, egia esan da, etzeon gauza asko, baina zuk atea zuzo zer. Bueno, atea, hor zeon, dona. Nunbaita juteko aukera atea zu behintzat. Hori da, bai, aurreko larun bat arratsalden hortxe izan nintzen Ibarran. Bai. Eta, bueno, hor kilometroakeko almitzarekin batea, olako jaialditxo bat antolatu zuten, eta oso politia egon zen. Zemun zion zen, jende aldetik eta ondo? Jende eta ondo, bai. Bueno, Ibarran Herrikirola, Jose Angel. Bai. Bueno, beti izan da, Halako puntu bat beti okiu. Baina, bueno, behintzat, pixkat almitza taldeak, askotan esante deu, segamunduan batipat, lan asko egindakoa, eta gaina hor ikusi gendun buka eran bota zuten zeak puskak, Europan zehar... Bale, bideo baten eola... Bai, bideo batzu bota zituen, Europan zehar nola urtez nola aldaketan, da aspaldiko ezagunak, eta bai, anazaldu zian, eta, bueno, airi behiratea guztu nintzen, ondo hoi bukeran jarri zuten, baina hala ere, hasieran, lehen da bizi haitu zian trontzan, gero aizkoran, eta gero sokatiran intzuten bere erakustaldi bat, behen arten oski, eta gero, esan da bezala, eta aurretikan, entrekiti xakin da segan dabiltzan gazte etorkizun esango duke, hoiek ere aurretik etorri zian, eta, bueno, alako post bat eman zian, segan mundun, badola bizila ez. Han behakean ikusteten ez, eta gauzak, eustsi diote, eta erosogo esaten da, Europako txapelketako era hori, 1 metro mozte hori, eta ondo moztea, eta asuntu hortan, poz hartu nun, ze etorkizuna ezakit, mantentzeko moduko jende mordoske ikusi nun, eta, bueno, geho aizkoran egin zuten, da hortxe, altzo nik ustete buru beha ibiltzen dela, mitzako buru, bueno, nire jotzen dut, dudigabe, horrek bueltan egokiko etxu, beha baino gehiago, bueno, seguro esko egongo da bat ema, baina, bueno, behintzat beha buru biltzen dugu, eta bera, aizkoran haitu zen, eta Julen Gabirondo ere bai, hortxe haitu zen aizkoan, irati astondoa eta... Bai, eta ansorregirekin, da, bueno, bilakin zuten bikote bezala, eta, bueno, hortxe. Eta ego trontzan ere, segan ibiltzen dian, neskamutile haitu zian, eta, bueno. Ikuskizun politie? Ni guztu horitzen, hola ikusita gaina zer nundi noako sortutako taldea zen, bai, guztu horitzen, bai. Plazan izan zen? Bai, plazan izan zen, eta ondo antola duta, eta... Hortxe, kilometroak Ibarran izango da urten, eta urtean zehar ekimen ezberdinak iten nahi dira, horietako bat, Herrikirol erakusketa edo jaialditxoa. Gero holakotan, izuzetan, ikustea ere torzea, hortzan Xabier Orbegozoarri ikusten. Ez aztu Ibarrako dala, Jose Angel. Bai, hor bizi da. Eta geho Iñaki Errazkina saldu zen, eta Gari Etxeberriare antxe zen, huare vigilantzen modu, dano gehongo ginen oski. Argiak initzen jaltzen nun? Bai, honitzen, oso guztua dola, sensatzen jo oso onarekin. Eta, bueno, behar esatena, deskansu honek indara, kilo batzuk hartu. Hartu ez oso ondo da, ez do hilar da gutxi gore. Baina, laro eta 12-13 kilo bat zehola, golpiak eixo zula, azkeneko intzun lanatikan, dudik ez dago, korrika eta ikusita, oso mutiltzea do, golpe geixokin dagoela, justu esan zumerak, urrungo eunian zula tesik fuerte naia, altuena momentu hontan zehola, beste hilebetetak gehiago dauka. Eta, bueno, holako kontutan egon ginean da, bai, beha gusto oso, eta... Guazen goatzea, apustu daukela. Hori da. Apirilan... 24. Hoi da, 24 igandea. Igande eguardin, azpeitian jogatuko duna, eneko tainoren aurka. Lana, 20 kanardiko. 20 kanardiko, bai. Eta ordu, bueno, neko gusto ikusi nun, obintzat ala ematezun, eta... hoi utzita zehola eta bestia eneko ondo daola eta abar, baina, bueno, ikusi miar. Apustua da, normalian Xabier bere lana egiten du, eta horri irazteko gehiago inbiar du, eta ze apustu. Hor lan handi da. Bueno, Jose Angel, kontua da, noain geldialditxoa daula, Herrikiroletan. Negun izaten dan, leheno haundigo izaten zen, noain hor egur espor
Luis Mari Bengoak antolatzen duen honekin pixkan moztu egiten da, negua, baina hala ere, hilebetetxo bat hemen geldi xamar, ja txapelketak eta martxan hasiko direlako, eta Apirila kontako hortxe egiten ditue apustuak ere ez. Hoi da. Bi apustu Apirilen. Bian bat. Apirilak bi, Tolosan gaina, lan baten. Metxe Tolosan izango dugu, larun bat arratsaldean 6 erditan, eta Iker Bizente eta Mikel Arrañagan artekoa, eta gero, hilean 24an, eta gero adunan, bai, arratsaldean, hoi eguardin azpeitin balima da apustua, arratsaldean adunan, Gorosti diarria. Eta horre badaki, ja 8 launek eman dutela izena, eta tartean, aspaldi ikusi ez dugun Aimar Irigoiene animatu dela ustez, berriro ere, plazeta azaldukoa, ja hasita egongo dela harri jasotzeko hortan, eta gero gainuntzekoak, hola pixkat, zatzeko, azpiazu ere animatu dela, eta harrik naiz eta 150 kiloko ingurukoak izan, Mikel Urrare bai, animatu hemen dela, eta pixkat nobedade bezala, horregatik, esaten dut, ja martxa hasi dela, ez, pixka bat. Bueno, jongo geha hoik netortzen dieneinen kontatzen, kontua da esan dakoa, ez daukeula agenda hundirik, baina gonbidatua bai, eta oantxe gonbidatua orkestu eta elkarrizketa egiten hasiko geha, baina aurretik musika pixkaten zungo dugu, Jose Angel. Oso ondo. Gonbidatua beste telefonaren bestal daukeu, Jose Angel, beraz, guazen aurkeztea. Bai, eta azpeitiarra dugu, ondorengo gonbidatua. Mikel Arrañaga, egunon? Bai, egunon. Bueno, hemengo dei hau, gonbidapen hau, datorren Apirilan 2an, hementxe arratsaldeko 6 erditan zezen plazan, apustua delako, alde bestaldetikan, Iker Bizente izango du, txapelduna, eta Mikel Arrañaga, zemozean jakiteko asmotan, deia hau? Bueno, hementxe ez, azkenengo iastea jauea ez, da, oin ezin izango dugu ezkia enik ez, ja inberra egin da, da guztua ez, lana eta ustu ez behintzet txukun inda, eta ja eune aliatzeko gogin. Hori da, azkeneko, Xerpan txapelketa hartan egin ondoren horlako saio zea bat, hor tartean ebilizea binakako txapelketan ere horre gure esporreko zehoitan, baina prestaketa ze izan da apustuntako, beste tamaino oandik gane hobeto xo bideago hartuta? Bai ez, ni garbina guen ez, apustu hoa berbaldin man jo nik erbizente eta botatzeago, serio preparo nula ez, da behin preparo nahi zen bezala, eta serio tasunez da ondo ez, da uste eta meitzet ala preparoa, eta momentu meitzet ondo zetitzen nahi, da beste bi hastin holaxe segitzen joan. Bueno, egin beharreko lana, 6 oinbiko eta 12 erdiko, ez da brometako lana, eta gutxi gore, txapelketatikan Iker Bizentei kontraiteko ze alde do lan hontan zure aldei esateko modukoa? Esateko modukoa lima Ikerrekin? Azkenien Iker Bizentei zaila ez, ari eraztietan noa egun bezala ez, da, ez da ikusten lanien, apustu bat diteo haien, neuk oinbiku sartzen nahi nitun, ez? Akaso hortxe ditzen ezela, beha baino zozo eto xo bezala, eta kanardio batzuk inda nahaztu genuen, ez? Azkenien, txapelketako baino, luzio izango lana. Azkenien bestela ez dago milalde, lan gehiago eta denboa gehiago, eur gehiago. Eta, hemen beste ezberditasuna txapelketatikan, jendia jakitearen nahi naiz, dano dakiu, baina eakustaleke hemen izango dirala. Bai, azkenien alde hortatik neure aldetik hobeto ez. Bakarrik jarrita baino aldamenien bere erakustaldi eta askoa emate ditu nagin, getire bai kortetan da bai gauzetan, neure eosu eta lasaio jarrutet ez. Alde hortatik bintzet, neuk hobeto ikustet. Baina beti hola horre aizkoran da dabilenak, batzu behintzatu izan diete. Amantailik handiena, txapeketatik aparte, laguntzaileek izatea, Mikel Arrañagak dituela. Horre pixka zuzenea manezkeo,
Iker Bizentek, beste ezoteun biharko guaneko zentratuta eta neko danok badakigu, nola den Naparra, baina Mikelek beti hor failatze oteun batzutan, da holako kontuek entzuten dira, zure hortan altzaude? Bueno, bai, ez, esan laike, are azkenie ondo ikisita ez, bai kortiek, ikiarri zuzena, askoan ez da, nik, akaso, igual bakarrik jartzen naizenien, bai, nervi jogin da, bai, igual nekatzen naizenien, igual postura eta galdu ditut ez, da hor aldamenin egutzie bi, kortie markatzeko eta postura eta zaitzeko, neurire irutzat igual horre, aldie egon nurekela bai. Ea guztaile bezala zein nekin juteko asmo, esate balimado, ez dakit? Bai. Ez, azkenien neurekin ibiltzean beti inizio basandei, askoak ematen, eta magilikin eragusten, Jose Ugarteko. Beti baina arte ibiltzen dantzela. Hori da. Orduan, ja, jende zaunakin, betikoakin, prestaketa, beti hor, haitu izan du gehiagoen artien beti galdetze deu. Zeman saioite jozue, aizkoran, aste unian, nola izaten da zuen entrenamentu, apustu baten ja, hilebete arrimatze zatenetikan? Nik neurie bintzat izen da, hastien bi entrenamentu ditut askoan ez, eta beste egundanetan, egun baten aerobiku, igual, bizekletan da korrika, eta beste egun batzutan pesak, eta dana pixka ustartu ez, hastien egun bat hola jainez, beste egundanetan, zerbait einez. Zerbait einez, Eta beste urtetatikan ezberdintasun handik izan dira apustu ontako, gutxera bera, gehiago igual, baino berdintxu? Bai, ez, azkenien ni oain arte, nire prepazio oain arte, hastien hiru bat aldiz askoan egin, da beste ezerren uniten ez. Ez, hastik hartzen nulago, eta beste ezerrez ez. Da, azken bilinen hau niretzako, prepatzeko modu berri bat izen da ez. Porque ni oain arte, nire kasak egiten dituen, hastien bilu entrenamentu egin askoan, da beste ezein be. Eta oin hau, aseran behitzen pixkako gora izatez. Baina, azkeni hilebeti aurra egun bezala, gorputzera oitzen gutea, eta bukaerago, guztua eta ondo. Bueno, fisikokita, beti ezautu degun moduan, Mikel Arraina Galdikoa, pixuz, eta zerbaiten aldaketa izan da pixuz, o ez? Bai, ni iruditzen plaza jendia harritu ingoala ez ikusten daudin. Ni txapelketetan juten naizen da, baino 10 kilo gutxu join nihu, oain, eta alde hortatik pixue asko galduet ez, meigu eta ingurugu esate ziren da, azkenien, erresistentziko lan badala, eta pixua alperriz ala, eta orduan, pixu eta inderra pixkat konpentsau ez, pixka plakatzeo esatzen ez, da orduan, aji ikasoin ez, bai, pixka ditxura aldauta bai. Bai, zema kilo, noain? Lau eta 9 kiloin. Guandikan, mutillo elegantia, 89 kiloko mutila. Bai, lehen hori beti 1 kilon da, aldi da. Bai, ez, egon ginean, aurreko baten komentario bate, zuen gainien komentario asko itendia, apustu atarteko delago noski, eta pentatlo dien zema kilo ote zinen, ez ote zinen, da... Hor, atea zinean jonekin. Bai, pentratoie, hortxe, lauta masi mezazpia kilo ginola. Vale. Hoi zaten nuna, hor dune, baino bastante asko gehiago zinal izango, baino mira, gautzak hola izaten dira. Bai, nik bukatzeko, Jose Angel, konsente altzate, mundu guztiak ikusi nahi duen apustu momentu enten hoxe dela, eta horrek presioa pentsatzen dut, pixkate emango izuela, ez da, Mikel? Alde batetik presio eta bestatetik, igual ilusio ez. Azkenien, jendiek hori ikusi nahi zeti eta hori eukitzie, nor behatza horre eharra ez. Azkenien, zeu prepauta eta lasai, junezkio zanet, zeure lana egin da, ni neure ustetan betzen neure lana egin da nu ez, da plaza alde hortatik lasai joan naiz ez. Da gio nik etxien egin detena eite baldin maet, orduan da guztua ez. Gio irazio galdu, besti zemate ditun arabera ez, baina ni azkenien neurie emate maet, hoizen nahi, etxin emateten hori plazan emate baldin maet, ni neuri aldetik bintze guztua. Bai, apustua esan beharra dago, gogo haundiz
Kosta zaizuela iti esango nugenik, Baitzen nintzen, ez du apustu egiten, baina, bueno, alako batean etorri da, eta bai, hoxe esan nahi nuke, berak esatea igual itxus izango ala pesatzen dut, baina benetan konbidatzen zaituete apustu onta jendeari etortzeko, kosta egiten dalako olako apustu bat, mailik haundieneko bi eskolari... Azken urtetako apustua, Xangel, ez aurtengoa, azken urtetako. Eta lenguan esan nun, eta berriro esangoet, hau esateten bakoitzian, momentuko mailarik haundienan ikusteko aizkora apustua, aukera hause dutela, eta apirilan 2an, esan da bezala, arratsaldeko 6 sei oinbiko eta 12 kanardiko ebakitzen, alde batetikan Iker Vicente, eta bestetikan, hementxe gu gaur hemen dakagun, Mikel Larrañaga Azpeitiarra izango direla. Ez dakit besteik zerbait esan nahi duzun honen gainean, o... Bueno, ez, egun politia izango ala irutizatela, eta jendie nahi baldin bauentzet, animatzeko, eta ikuskizun politia emango deula irutizat bintzet. Ez dakit, suerterik handiena, Mikel? Oida, eskerezko. Eta egongo gea? Bai. Xangel, azken astea gerturatzen nahi gala olako gonbidatu bat izatea, olako protagonista bat izatea, lujoa, atari gerratiantzat. Eta indezun lanagatik eskerrik asko zuri, eta bitartekari bezala. Ez, bizkat nahi nun beak nola dauden, ikusi den bezala, aldaketak izaten dira, eta, Zer irutu zaizu, guazen... Bea ilusio handiakin daula, hau serio hartu guela, eta askotan esatetena, apustua da. Euskal Herriko txalketan 2. geratu zen, alako dezezio batean emango zu, baina, 2. geratu da, bakarra dakagoitikan, holako komentaiuak egin ez pasatzen dugu, baina apustuan 2. hoi ez du bat balio. Oia da, galtzia. Hemen, oira ez dezu, o galdu itezu. Hemen 2. eitiek ez du balio. Eta hor dugun, apustu egitea, arrisku boi hartzea, apustu baten, nik uste, beak ere ondo pensatuko zutela, hemen entzun duen bezala, prestaketa oso berezi egin du, 100 saioa, profesionala modun prestatu dela, aldaketare handia egin du,
eunian, berak espero duen lan hori azaltzen badu, azkenian. Prestaketan bakarrik zen, beti esate dugu, baina ze gastu haitunez pentsatzen esaten izan einen, hor zema gastu daude prestaketetan bakarrik? Asko, eta mediku bat izaten dute janarentzako, beste bat entrenamentuako, beste bat aizkoran aitzeko, egurrak daude. Egurrak, eta gaina olako lan bat egiteko, egur asko txikitzen dute. Hastien bitan, irutan aitzezala, noin bitan aitzeala, bita oitan, ez da hor lau egur moztetula, hoi saio luzea, fondoko lana denez beti fondoko lanak egiten, eta kastu haundiak. Askotan, hortxe sarrerarekin ez dakit zema jarriko duten seguru, baina pesatzen de, 50 euro jartzeakin, jende asko igual, esaten du, ze galesti denez, 50 euro. Baina, olako kastu... Pelota final batea, pelota... Hau azkenen, final handi da. Eta handi bat izango da izkorantzako, Aurren, bi hobenan arteko apustu bat ikustea beti izan da zaila, beste aukera badako hau hemen, justu oitokatu dira, Iker Vicente eta Mikel Arrañaga, eta, eske gaina urtean zehar, aizkora apustu jokatuko dira 2-3. Eta hola maila ontakoak, ez ez du, beste urtetan igual ez ez du, ojala baina beste urtetan ez ez du ikusiko. Azkenekoa olako mailako idea batiteko noiz izan zen, azkenekoa. Orain dela 20 urte izan hemen zen, azkenekoa aurren biharrena jokatu zutena. Lehenbiziko bi aurreneko jokatu zena, ez dakit, seguru 24 izan dute zuen. Zintzien? Oker ezpanau, Larretxea eta Olasagasti. Pentsa zertaz hitzaiten egian. Eta hor duen, olako gauz bat ikusteko, oso gutxitan tokatzen da, eta berez afizio pixka duenak, eta ilusio pixka duenak, garaiak gorra daudela, 1000 gauz, baina olako bat ikusteko berriz aukerak oso gutxi izatengo dira, eta nik egitan animatu. Zuk sumatzea, lezu erkirol mundun saltxa berezioen gogoi eguna iristeko? Bai. Gogu egon da eiteko. Ez zuen eiten, urtea jutezan, ez dugu aztu behar, Mikel Arrañaga irabazi ziola Donostiko urrezko kopa hortan Bizenteri, ordu ningote zuen, ez zuenin, eta horretik esaten dut, apustu hau eiteko asko kostala, baina asko kostala horretik hemen orgulua handia dao, bi hobenan artekoa beti ala izaten da, eta hemen apustua irazten duna oso ondo gatuko da, eta galtzeunak pena handiz galduko du, bai batak eta bai bestiak galtzen duena. Eta gauza erresik ez dago hemen, ez batentzako eta ez bestentzako, eta ze ikusten dugun, da... Zerrak historikoa. Etxeko lana egiten badute berea apustu gorra izango da. Pirilak bi, eta gaina Tolosan. Hoi da suertea dukeuna, Tolosan, zezen plazan izango ala, eta hementxe dauko, bi aste eskatzi, Josangel. Bueno, eta bukatzen jun behar deu, eta bukatzeko badaukeu. Bai, herrikirol munduan ondo ezagutzen diren izetatarran kontua da, ez da kontu ona, eta Manuel, Jose Ramon Arriustalleren atia, Manuel Iruretagoiena, izeta benetan, hoi berez hasieran ez, bere gazte deuman probetako gizona zen, hiri zauzkan beha probetan da asko bilitako gizona, herrikiroletan, hortxe, semeak, biloak, herrikirol munduan hirik, ohandikan ere hortxe bili direlako, hoien atea hilda, 84 urterekin, eta hoxe, besarka daundi bat familik guztiai, Doluminak, eta animo. Josangel, eskerrik asko eta hurrengo astarte. Zuiri, beste arte.